Amiloko Bildu udaltaldetik moseño bat aurkeztu, herriko jaiak antolatzen duzen eguraldiona jai batzordeari babes ekonomikoa indartzeko. Aparte, entiendo que no tengo que consentar con esa moción. Nos tenemos que consentar para la moción, ¿no? Para la moción entiendo que no. Hane, ausentatu behar gara moseñorako presidentea izan da, oza, nik bakit puntutan eta ausentatu behar nazela, baina moseño bat urgentzia ganez, naiz eta gaia jakin. Ez daukat argi, oso presidente zara ez da, eta idazkaria. Idazkaria. Interes argiarekin. Bai. Ados, ausentatu egiten da. Gara urtengo ez da, oza... Ez da behar. Horten ez da egiten izeko, no? Hola, nizien barra? Nik egia esan, ez aztertuta ez nikien emozioa ez urgentzia sartzen. Bai, baina, ez dut aztertu. Baina, bueno, lehen eitxura baten, beraiek lehendakaria eta azten ditu berri ez. Ausentatu. Aurkeztuko dugu orduen. Zamudioko Bilduren udaltaldeak honako moseina aurkezten dugu osoko bilkuran eztabaidatua eta onartua izan dadin. Herriko jaiek bizikidetza, parte hartzea eta kohesio soziala sustatzeko espazio nagusietako bat direz, gure nortasun kolektiboa, herri kultura eta komunitate bizitzaren ezinbesteko adierazpen esparrue moduen ulertzen dugu. Eguraldiona jai batzordeak urte osoan zehar egiten duen lana funtsezkoa da herriko jai ireki parte hartzaile eta kalitatezkoak antolatzeko. Herriko hainbat lagunek modu voluntarioan eta konprometituan egiten duten lana da. Denbora, ahalegina eta ilusioa eskainiz herri osoak jai bizi eta anitzak izan ditzan. Jaietako ekimenek balio sozial eta kulturala sortzeaz gain, herriko dinamizazioan eta sare komunitarioaren indartzean ere eragin zuzena dute. Jaiak belaunaldi ezberdinen arteko topagune dira, herriko eragileak aktibatzen dituzte eta herri izaera indartzen dute. Azken urteotan ordea nabarmen garestitu dira jaiak antolatzeko beharrezkoak diren baliabide eta zerbitzu guztiak. Musika eta kultura emanaldiak, azpiegiturak, karpak, segurtasun neurriak, garbiketa zerbitzuak, aseguruak, hornidurak eta bestelakoak. Eta inflazio eta prezioen igoraren ondorioz, duela urte batzuk aurrekontu jakin batekin egin zitekena gaur egun askoz ere kostu handiagoarekin egin behar da. Horren aurrean, jai batzordeak jasotzen duen udaldiru laguntza gutxienez 2015-tik aldaketari gaben mantendu da. Eta gora honek arriskuan jar dezake jai egitarauaren parkatu kalitatea, aniztasuna eta irisgarritasuna, eta gainera gero eta zama handiago eragiten dira antolakuntza lanetan aritzen diren herritarrei. Uste dugu, udalaren ardura dela, herriko jaiak behar bezala garatzeko baliabide ekonomiko nahikoak bermatzea. Batez ere kontuan hartuta jai batzordeak egiten duen lana voluntarioa dela eta herri osoaren onerako egiten dela. Iaz, udalaren gerakinetik 55.000 euroko aparteko ekarpena egin zen, eta neurri hori oso positiboa izan zen jai programazioa indartzeko eta gastu igoerei aurre egiteko. Horregaitik aurten ere ekarpen hori egitea beharrezkotzat jotzen dugu. Era berean, egoera hau ez dela salbuespenekoa ulertuta, beharrezkoa ikusten dugu igoera hori egiturazko bihurtzea eta datorren urtetik aurrera udalaren urteko diru laguntzan txertatzea. Bestalde uste dugu bebai jai batzordea bera izan behar dela, aparteko ekarpen horren erabilera zertara bidaratu, erabakitzeko eskumena duen eragilea. Bere autonomia eta egiten duen lana errespetatuz. Eta horregatik guztiagatik, Zamudioko udalbatzak honako erabaki hauek hartzea proposatzen du. Guk proposatzen dugu, 4 punto. Bat da, aurten udalaren gerakinetik pasan urtean izan moduen 55.000 euroko aparteko ekarpena egitea eguraldiona jai batzordeari. Bigarren punto baten, jai batzordearen autonomia aitortzea eta bermatzea, aparteko diru ekarpen horren erabilera eta banaketa zertara bideratu erabakitzeko. Hirugarrena da, datorren urteko aurrekontuetatik aurrera, jai batzordea jasotzen duen urteko diru laguntza arrunta gutxienez 55.000 eurotan handitzea, hori ja aurrekontuan bertan jasotzea, urren urtetik aurrera,
eta modu egonkorrean txertatzea. Eta azkena da, jai batzordeak herrian egiten duen lan sozial, kultural eta komunitarioaren garrantzia publikoki aitortzea eta bertan parte hartzen duten voluntario guztiei eskerrak ematea. Gure badozu aldotzuete kopia bat. Zuri paseko dutxuko. Vale. Bueno, aurreko batzordean komenta gendun moduan, bueno, kontu honekin dugu komentetakoa, gupa bai jakitun gauzelan jai batzordeakoa, bueno, diru laguntza badako guz hemen zinegotzi bidei parte hartzen dutela jai batzordeatan, eta bueno, komenta gendun batzordean zelan diru laguntza hori bauz partida batzuk, diru batzuk kendu direla, adibidez eskarpan asuntoa esleipen baten sartu dela, eta horrek kenduten dela diru partida bat jaietan, udaletik zuzenean iten da, eta bueno, kontuen eukingo dugula mozio honek esaten behirien puntuak, bueno, kontuen eukingo duguz, baloreko duguz, eta bueno, komente genduen moduan, behin jaiak likidatzen direnean, ikusko dugu zenbat beharrezkoa dan. Zenbat, kalkula behar dugu karpak beha zenbat kenduten deurien, eta horren eskuetan, diru gehiago emon jai batzordari. Bueno, guk hemen eskatzen duguna da konpromesu bet, eta gero berbak hor geratzen direz, eta gure dugu hemen agertzen direzen 4 puntuak boskatzea eta aktan jasota geratzea. Ez duguna gure da eta oin arte gertatu izendan moduen honek ekarpenak edo diru laguntzatik aparte moten dozuen dirue, falta dela ikusten dozuenean, izetea alde bakarri sartutako erabaki baten ondorioz eta zuek erabakitako ekintza zehatz batera bideratuta. Uste dugu horrek kentzen dutxola jai batzordeari autonomia eta ez dugula errespetatzen bertan parte hartzen dagoen jentea eta bebai askotan haua betetzen datzu esaten behar direzela prozesu parte hartzaileak, herritarren ahotsak entzun behar direla eta badeko guzenean olako batzordeak egituraz sortutakoak eta hainbeste urtetan zehar jentea bertan bolondrezki lanean dekogunean ez dakienan emoten aukera duintasun bategaz benetan herriko jai batzuk ondo antolatzeko eta gero zuek agertzea hortik ez dakit medailita bat lortzeko edo ez dakit zein dan asmoa edo kontrolatzeko zer egiten dan eta zerrez, baina jakin badakizue diru laguntza, on arte dagoen diru laguntzagaz ez dala nahikoa, ze itziarre pasan urtean justifikatu zeuen igo 55.000 euroko igoera hori, badakizu ez dala nahikoa eta lan dabe ez dozu etxertatzen hemen eskatzen dugun moduen eurek jai batzordeko partaidek erabaki ahal izateko diru laguntza horregaz zer egin aldugun herrien. Komente duguna da hori, baloreko dugula ia ze gerakin falta dan eta horren eskuetan baloreko dugula aurrekontuetan sartzea gehiago eta kalkuleko dugula bebai zenbat sartu beharko dan diru laguntza. Kalkule behar dozu. Ez, jakin garrotzen dut. Udalbatzaren agindua bada, bete beharko dozu, ez? Udalbatzaren akordio baten ondorio bada, bete beharko dozula. Bueno, eta boskatu beharko dugu mozioa, eta mozioak dio zer egin behar dan. Eta zuk egin beharko dozunera udalbatzaren zera bete ez. Hemen zinegotzi bat akizun ez falta da, ez da? Bueno, behar bada bai, horrek ez dugu baldintzatzen, Ze behar bada, guk aurrekoan azten idu ginen, eta behar bada ez dugu garazorik haren ordez eta errespetuz, azten hitzeko behar bada gutariko bat, eta ata guzti ere... Baina landa bebera, boska iragazten zen. Egoera da gana, eta ez da kontutan euki dugu hori bai. Ez dugu baliatu gure egoera horretaz. Eta egon dabe esan baldintzatuko.
hori ez da. Bastakit, nik ez tekot argi... Mozioak bozkatu egin behar dira hori holan da. A ber, nik ez dakit mozioa ez dut irakurri. Momenteko desajuteak onartzeko. Atzetik dago. Atzean gauze onartu behar diren puntuak, lau direla. Egia esan ez daukat argi zelan ze prozedura jarraitu behar da. Ez dakit behar da urrengo osoko bilkuran ebatzi dezakegu mozio hau. Nik uste dut bozkatu behar dira, prozedura bat bozkatzen da urgentzia eta kontsultak ingo dugu. Ez que honek suposatzen du... Urgentzia bozkatzen da eta gero mozioa bozkatzen da beste askotan indogu moduen onartzen da edo ez onartzen. Baina bozkatu da. Bajeko gare buruei. Dago ba, laitz? Aiz, bastakit. Komunean, igual. Idatziz, bai, gure interbentzioak gero pasetan dutxoguz idatziz. Bien, el primera santa, ¿verdad? Moment. Este es el mío. Cambio de chupapela, ¿vale? Bideo chupate garbi bai. Vale. Bueno, kontsultak egin ostean, eta argi estan eslotu, lehenengo urgentziezko asunta badan edo ez, hori lehenengo boto behar da. Eta bozkatu dugu. Ez dugu bozkatu. Zelan ez ez. Urgentzi ez dugu bozkatu. Ez aurkintasunagatik bai bozkatu aldugu. Urgentzia ez da bota, Nik akitela, ni hemen hauen ez da zertak. Eta hori da. Ez baina, bueno, urgentzie, bueno, esan batzuet zer dauen. Lehenengo, Baguze pase dago bai. bota behar da, urgentziazko asunto bat badan, edo ez. Hori dugu erbar, zen ez zelan honek aztenidu behar diren. Ez, aztenidu ez. Eta orduan... Aztenidu behar direla. Haiek aldetu dut. Nik esan dut zera. Bai, esan zupren. Esan dut nik eta... Lehenengo, bote behar da, asunto edo gai hau urgentziazko badan, edo ez. Eta paserana da, honek biek, hemen sortu dan, opinio bat eta beste, eta ez dugu jakin inordez, eta esan duzu ganera, eta, bueno, me imagino garratu gara, azten behar direla, eta hori ez da hola. Esan dugu ausente behar direla, eta hori ez da hola. Lehenengo egin behar gana da, no entrar en el fondo del tema, sino en la urgencia que tiene la moción. Independientemente de que el tema sea sobre esto, o sobre, no sé, o sobre la escuela pública, o sobre lo que sea. Echa un segundo, ¿vale? Entonces, lo que hay que hacer es no entrar en el fondo de lo que es el tema de la moción, es decir, en este caso la comisión de fiestas, sino que lo que hay que hacer es votar primero la urgencia y después ya, en todo caso, ellos se abstienen del tema porque están dentro de la comisión de fiestas. Entonces, lo que hay que hacer es votar la urgencia y ellos en la urgencia sí tienen derecho a voto. Sí tienen derecho a voto.
Bai, orduen. Entonces, nuestra decisión va a ser que no es un tema urgente para tratarlo en estos momentos. Entonces, no es un tema urgente porque, bueno, la Comisión de Fiestas entendemos que también tiene un presupuesto y de hecho se van a hacer las fiestas este fin de semana y entendemos que no es un tema urgente para tratarlo en este pleno. Entonces, nuestros votos van a ser 5 que no a la urgencia, vosotros 5 que sí, ¿entiendo? Y con el doble voto, en este caso del que tengo yo, pues es que no vamos a aceptar el trámite de la moción. A la urgencia de la moción. Vamos, maitu dozu? Ego bat esan gure datzut, 3. aldie da, mozio bat aurkeztea, debekatzen dozkuzuela, esesko boskagaz, igotxegaz hau ez da inoiz gertatu, eta aurreko legislaturatan bez, eta honek adierazten deu alde batetik zuen gaitasun eza, eta zalantzan ipinten dugu eztabaida politikorako deko zuen gaitasune, eta beste alde batetik zuen jarrera, esaten duzu ez dala urgentea, baina guretzako bai dala garrantzitsue, eta pentsetan genuen zuentzat de bai, olako gai bat tratatzea, eta ez dutzu zuela emoten, behar den garrantzia, errespetu falta bat bertan dauzen herritarrekiko, eta gurekiko bebai, ez duzku zuelako itxiten, erabaki honegaz, mozioa bera aurkestea bez. Eta hau beste erabaten esan da zentsuratzea da. Beste kontu bet, oitzitziko zutalez, eskatu duzu tristea da, olako gai bat tratetako eta jai batzordari 55.000 euro emoteko aurrek urtean itxiarrek eskatu zeuzela eta bere legitimidadea onartzeko osoko bilkura baten prozeso bat eskatzea kontsulta legalak iteko hau zentsuratzeko. Tristea da benetan, zuen jarrera honekiko, uste dano gauzela ados hau beharrezkoa dela, eta benetan oso trista hartu dozuen jarrera, eta bilatzea metodo legalak ez dakit noga zindu zuen berba, trikimailuak bilatzea hau ez onartzeko eta ez tramitatzeko bez, benetan begiratzekoa dela zuen jarrera, eta herri honekiko deko zuen errespetua gaitik. Ni beharrik kontzeko gauza bat. Hainbet biderrez egiten dire bozketak hemen plenoan, banan egin barik eta bozkatu barik, eta emoten da, eintzat bat egiten duenean gure taldeak hau edo gure taldeak bestea. Ondo. Hemen aurkeztu dana izen da urgentziaren mozioa eta iratik irakurri deu herriko jaiak antolatzen dituen eguraldion jai batzordeari babes ekonomikoa indartzea. Hori zan gaia, hori zan bozkatu behar zana urgentea dan ala ez. Bestea da mozioa, baina hau da honetaz egingo dugu urgentziazko mozioa. Hemen jartzen dugu, claro, zuk mozio bat aurkezten dozunean, esan beharko dozu zeri buruz dan. Ez? Mozio bat, oneri buruz. Claro, segun zeri buruz dan, igual zuentzako da urgentea edo ez. Orduen, esan behar da, hau. Hau, esakeran, bagabiz esaten herriko jaiak antolatzen dituen eguraldi ona jai batzordeari, eguraldi ona zuk zuzentzen duzun eta zuk idazkari zaren jai batzordeari babes ekonomikoa indartzea. Diskusioa izen da, eta hanek zabantzan jarri deu, personala falta dala, guk justifikatu dugu esanez, ez garela baliatuko horretaz, eta horrela ere gehiengoa garela, komentatu dugu, ia zuen bozkatu aldo zuen, eta esan dugu konflikto interes dagoela, zeraitik, zuek interesatuak zarielako mozio hau urgentea dan, edo ez erabakitzeko bebai, ez bakarrik gero erabakiko dena, baizik eta hau urgentea dan, edo ez erabakitzeko. Zeraitik, parte interesatua zarielako. Orduen, uste dut guztiz ilegala dala egiten ari zarena. Zuek biok bozkatzea urgentzia honetan. Uste dut guztiz ilegala dala. Ez dakit norekin konsultatu dozuen. Baina, uste dut, iez segurun hau, ilegala dala. Zezuk, aurkezten dozunean mozio bat, esan behar duzu, zeri buruz izango da.
Nik ez dakit mozio hau, aurkeztuko dugu urgentziazko mozio bat. Bueno, bai, zeri buruz. Ez? Zeri buruz. Bueno, gu kontsultakin doguz eta... Eta zu kontsultakin dozuz. Bai, ez da zurea zertan izen behar. Hau da, orduen, nik gure dutena da, prozesu guzti hau gertatu dena, aktan jasotzea, ze ez da bere, esan irakurriko, eta zu dinozu ez dala boskatu. Da bai, boskatutzat emon da, ane... Nik ez dut emon boskatutzat. Orduan zegaitik irakurri da mozioa. Hombre, mozioa zuk esan dozu honek, zuk bai estatu dozu honek azteniu behar direla. Azteniu behar direla urgentzia. Ez, urgentzien ez, oza, hemen da gauze, una cosa es el tema del fondo y otra cosa es la urgencia. Urgentzia, eta indo dugu erba honetan, eta irakurtzen azten zaren behar dugu, ez que bestela ez dozu itxiten irakurtzen. A ber, nik ez dute ulertu urgentzia boskatu danik, hori ez. Eta aurreko puntu guzti bai, egun da grabeta zelan esaten dozu, nik ulertzen dut, ezin dozuela, aztenidu azari eta nik esan dut, ez aztenidu, ausentatu esan dut nik, hori da. Bai. A ber, nik ez dut erantzun urgentziari buruz boskatu alba dute edo ez. Nik esan dudana da, mozioa bera ezin dutela boskatu. Baina urgentziari buruz nik ez dut berra egin. Marinda, zuk holan bada, hori grabeta dagoenez, erabiliko da. Aktan jasoko da. Erabiliko da, eta grabeta dagoenez erabiliko da. Bai, zuk esan dozun izin da, bai, zehatz mehatz, urgentziari buruz egon garenean, eta Jose Angelena komentatu dana, eta Itziar eta Manuna zerana, zuk esan duzu. Aztenidu behar zari, eta nik esan dut, aztenidu ez ausentatu. Konteniduari buruz, ebazpen bat emateko orduen, baina ez urgentziari buruz. Hori mozioa ez da irakurtzen, lehen hau, urgentzie ez bada onartu. Bueno, bakarkatu, baina nik ez dut ulertu urgentzia boskatu da. Zabizie, irakurketa interesatu bat egiten, eta ez dana egin gertatu dena. Aktan jasoko dugu zer gertatu den. Zer gertatu da. Ala eta guztiz be, pentsetan dut, kasu honetan, idazkari izan bar dela esan bar deuena zer pasean, eta zelan antolatu bar dan, eta holan jasotxa bai, uste dut zuek ez guk ez teko gune zentsurretan erantzun gizunik, zuk esan barko dozu zelan izendan hau, zelan ingo dugune emetik aurrera, kasu honetan gurot esan, eta holan jasotxa bai, seku bai gure kontsulta legalak ingo dugu zonen ingerun eta grabeta hau dan. Alberto. Vale. Aurreko osoko bilkuran atara ziren gai bi, bat izen zen ETS-ko asuntoa eta beste bat izen zen polikirondegiko asuntoa. Bueno, udalbatzaren organoen gaineko kontrolara paseko gara eta errebuta galderatara. Pasan... Boskatu dugu... Esan dugu, nik esan dut. Ez que lehen dira esan dugu, bai, boskatu dugu. Aldeko ez esko, bueno, mozioak urgentziaz tratatzeko gaian aldeko botoak. Gu bost baietz. José Luis. Ese da por hecho, no tiene problemas con la cámara. ¿Qué problemas? Si quieres lo alargamos, vale, pero queda en evidencia la actitud todavía. Bost aldeko eta gu esesko. Orduan, bost eta bost gauzenez, berriro boskatu barri da, eta guk eseskoa boto emango dugu. Trista benetan indo zuena, benetan diot, oso trista indo zuena. Jo, ez da zuen... Bota guzun baloie ez dakin orantza, bai herriko jaietaz gabiz berbaz, zuek eskatutako gauzak izan aurrek urtean, eta benetan oso tristea da zuena. Trikimailuak bilatzea, honetarako, eta hau aurrera zutuatek. Aktan jasota da, lotxagarriena zuena. Pasadan astean tratatu zen asunta hau jai batzordana, eta aktan dago jasota zer berbain genuen horren buruen. Eta zer rekorrazia ikutzen dituen? Bueno, yo creo que estamos en el plan. No. Bai, bueno, eta argi dau, esan zen duenean bebai, zuen buruek ipindu zuezela presidente eta idazkari moduen gestionagatik,
argi geratzen da, erabaki politikoetan gero eragina dekola. Eta holako gaia tratetako zuek boskatzen dozunean ezin dela aurkeztu, zuek presidente zarien jai batzorde bati igoera bat egiteko, argi geratzen da bai hemen interes politikoak dauzela horren atzea. Eta honegaz... Eta nik argi itxingo dutena da, ikusiko dugule ze baliogarritasune dekon hartu dugun erabaki hau. Hau da, ze hartu da, niretzako interesak dekizan persona biren botoekin. Hau da, niretzat guztiz ilegala da. Guztiz inkoherentea, igoera bakarrik, saldu barko dozue, zuek hartutako erabakia nondik atara dozuen eta benetan txosten hori eta informari ikusi gure dugu. Zuk esan dozune da, zure hitzetan, zure kontsultak indozuzenak. Hor, benetan, ez teko gure inolako txostenik sinatuta, hau, holandala esaten duguenik. Bakarrik gertatu da, zuk bota dozune. Eta gainera ondorioak izan dezake holango interesak dauzenean zuek esan duzu zuen kriterioak eta zuen legalak hartu duzu zela, hartu zuen. Lander entzutea zen izan da zuen justifikazioa, ez eskomando zuen, boskatu duzu ezetza, baina arrazoirik ez duzu. Ze uste dugu, ez dela esan dut, ez dela urgentzizko gauze bat, Pasko jaietarako asteburu honetan izango dira eta badau kreditoa jaiak antolatuta dauz, eta astegun ikusten da urgentzizko gai bata danik. Analize behar dugu asunto eta listo, besterik gabe. Baina, gero nik ere bai pinen nahi dute bai gainean urgentziarik ez dekola, angorako jaiak badauzela, baina gero ametik eta urrengo jaiak edo zuek antolatzen dituzuen ikuskizunetarako bai orduan egiten duzue kriston apustu ekonomikoa eta jai batzordeari herrian agerian usten diozue. Eta hori bai utzi behar dalamen, klaru. Bai hori jasota dau, zain nahi dut berriro. Ostaber esan, eta nik ostaber esango dut, eta egon algaramen arrastiko lauretar arte, edo goruko amarrotar arte, esan ez zurea, eta nik zelan lenguan batzordean esan nuena, aktan dagoela jasota. Horretarako hemen, berriro, egiteko itzegin behar dugun guztia eta gehiago, eta gure posturak argitzeko. Bai, zuen postura argitute gau. Bueno, edo ez, edo agian. Osoko bilkura baten gauz, ez da eta erreguta galderen datalat gauz. Inaldogu berba, arrastiko laurek arte holan ikusten badugun, eta holako gaien badauzen, ez da? Ero badau denbora limite bat, edo ez dakit. Igual zu badeko zuz gauza asko iteko gugu gai lanera egon bagara edo. Baina hemen gauz ez da, zuzertarako. Orduen, guazen trotetan herriko gauze behar dire moduen. Gauza gehiago deko zu jai, o... Ez, nire partez ez. Honera buruz ez. Be,